Tokikom sarien 6. edizioa ospatu da gaur Arrasateko Garaia Parke Teknologikoan eta beste urte batez tokiko komunikabideetan egiten den kazetaritza lanaren kalitatea agerian geratu da. Azal honenaren saria Sakanako Guaixe aldizkariarena izan da Uda Sakanan lanari esker. Epaimaikideek balioan jarri dute udako zenbaki berezirako egindako ahalegina. Balio informatibo handia izateaz gain, eskualdeko mapa erreferentziala primeran islatzen duela azaldu dute. Azkenean da aurkibide bat barruko berezi guztiarentzako eta orduan talde guztiarentzako da. Eta polita izan da horregatik azkenean guztientzat delako saria. Edukirik onenaren saria berriz Ego Uribeko Geuria aldizkariak irabazi du. Etxerreko putzua eta Ego Uribeko uren altxorrak monografikoak fenomeno globalak tokiko ikuspegitik lantzen dituela azaldu du epaimaiak, eta hori guztiak kazetaritza genero ezberdinak eta informazio iturrian hitzak erabilita. Oindala 2 edo 3 urte, sari berbera jaso genuen Tokikomen partetik eta lana antzekoa za monografiko bat eta gai bat hartu eta horren inguruan halako hausnarketa sakon bat egin, lan txukun bat egin, eta kasu honetan beste horren beste. Gaiak nola aukeratzen ditugu? Bai, jakina, komunitatearekin berba egin da, euren iritzia edo hor arnasten dena jasota, eta azken hori kazetari lana da. Hori jaso eta gero hori landu alden ondoen. Eta ikusentzunezkorik onenaren saria Goierri aldera joan da. Ateak itxi, leihoak ireki, Goierri irrati telebistak egindako lana izan da irabazlea. Pandemiaren testu inguruan kokatu eta etxealdiko esperientziaren ikuspegi eta errelato zabala eskaintzen du dokumentuak. Egia esan espero ez, baina ilusio handiz hartu dugu, gustu hartzen da, sari bat jasotzea bai egia esan. Etorkizunerako dokumentu ederra geratu da hor? Bai, horixe da, ez? Oso pandemiak kriston eragina izan du baita gure Dabidean eta gure komunitatean ere bai ez. Eta konparatiba bat izan da. Hasieratik, itxiunetik, urtea pasa eta jendea nola bizitzan duen eta benetan batzuk oso txarto pasadu, oso gaizki pasadu. Eta bukatzeko komunitatearen saria ere banatu da. Internet bidezko bozketaz publikoak erabaki du Karkara aldizkariak aurkeztutako portada saritzea. Bandera da Orion izenekoa. Jasotako 373 bozken 125 jaso ditu. Bakigu Orion eta inguruko herritan arraunek zein derdaken eta emateunez eragindu hortan, pixkat komunitateen saria irabazteko garai hortan. Eskerrak eman bozkatu duen jende guztiai eta hoize, azkenean gure lana hori izaten da, hor momentuan egon, dagona jaso eta alik eta modu honenian edo argazki moduan erakutzi. Baina sari banaketaz gain, gaurko ekitaldia topagune aparta izan da tokiko komunikabideen arteko sareak josteko. Dozenaka profesional batu dira nazioarteko adituekin eta erakunde publikoetako ordezkariekin hedabideen inguruko komunitateen sorkuntzaz eztabaidatzera. Hain zuzen ere, Iban Arantzabal Tokikomeko presidenteak komunitatea sendotzen jarraitzeko hurrengo urratsez hitz egin du. Uste dut badakaula gertutasun handi bat gure ikusentzuliekin eta irakurliekin, baina nahi dugu eurekin batera egin bebailan. Eta uste dut komunikazioan aldaketa hori datorrela. Aldaketa zein da, ez dela bakarrik jasotzaile utz. Nahi dugu gaizki itzen duenean gauzak esan deixien, nahi dugu eurak bialdutako gauza publikau, nahi dugu eurekin batera lanein eta horrengo 3 urteak horri dedikautakoak izango dira. Eta erakunde publikoetako ordezkariek ere ezinbestekotzat jo dute tokiko hedabidek egiten duten lana. Globalizazio garai hontan gertukua da orain lehenetsi behar dana, tokiko hedabidea dakate garrantzia momentu hontan eta erronka handia ere, ez? Tokiko komunikabideek, euskararen sustapenean laguntzeaz gain, badeki funtzio sozial hori formazioa emateko tokikoa, hurbilekoa eta bi osagai horrek nire ustez indartsu dauz, ez? Eta premia dago gainera indartsu egoteko. Irutzen zait, gure langintza hontan, euskararen biziberritzeko langintza hontan berezi dela toki hedabideek egiten duten lana. Trinkotzea dalako gure helburua, euskaldun komunitatearen trinkotzea, eta gainera irutzen zait bertatik bertarako berriek arrakastarako aukera handigoa daukadatela herritarren aldetik. Halere Euskal Herriko sareak lotzeko nazioarteko beste esperientzia batzuk entzuteko abagunea ere izan dute Euskal Tokiko hedabideek azken egunotan, baita gaur ere garaian, Britania handiko BBC-ko, Flandriako Het Belang van Limburgeko eta Espainiako eldiario.eseko lankideak izan dira hitzaldiak eskaintzen.
Guretzat benetan zirraragarria da Euskal Herrira etortzea tokiko hedabideak kudeatzeko askotariko moduak ikustea eta gu bezalako jendea ezagutzea. Denok oso modu bizian sentitzen dugu tokiko albisteen eta gizarteari egindako ekarpenaren balioa. Horrelako bidaia baten gauzarik zirraragarriena hori da, guretzako oso bestelakoak diren irtenbideak ezagutzea. Jardunaldietan elkarrengandik ikasitakoak praktikan jarrita eta komunitatea trinkotzeko erremintekin jardungo dute komunikabideek hemendik aurrera informazioaren eta herritarren arteko bidea egiten.